ICO es un proyecto cooperativo que nace del propio pueblo de Igeldo y su objetivo principal es cubrir una necesidad que como habitantes de Igeldo pues necesitábamos tener y teníamos una carencia muy importante porque no teníamos ningún establecimiento, ninguna tienda que pudiéramos hacer nuestra compra diaria y cercana, y ahí es donde nace un poco el proyecto. Y luego también pues dar especial importancia o hincapié pues en poder tener en nuestro espacio productos de cercanía, si puede ser cultivados por agricultores o ganaderos que sean de Igeldo o de la zona, y también tener un espacio en el que el producto ecológico pueda tener su peso. ICOren beste elementu bereizgarritako bat ere baita da, nahi degula eragin gertutasunean edo gertukotasunean. Orduan, da proiektu bat sortutakoa hasteko bertako jendeari eta bertako inguruaneari eragiteko, ez? Bestalde, jasangarritasunan inguruan bai, herrian plataforma energetiko bat sortu berri da eta ICOk ere plataforma hortan parte hartu du. Orduan, duela hilabete batzuk instalatu ditugu plaka energetiko batzuk eraikinaren teilatuan, eta horrek ere nolabait jasangarritasun eredu horri jarraitzen edo sustatzen aurrera egiten laguntzen digu, eta baita ere ICOtik komunitate sentsazio hori indartzeko parte hartzen dugu proiektu ezberdinak martxan jartzen herri mailan. Bai sukaldaritza ikastaroak antolatuz eta herri mailan antolatzen diren beste hainbat eskaintzetan parte hartuz. Uste dugu baita ere ICOren beste indargunetako bat dela ez arduratuta egotea atera diren produktu berri guztiak hemen eukitzen o hipermerkatu handi baten eukitzazkegun produktu abanik hori eukitzen, baizik eta inguruan ditugun behar horiek asetzeko haina gauza eukitzen eta gertukotasunari garrantzia ematen eta alde neurrian kalitatezko eta aldan gertueneko produktuei indarra eta bultzada ematen. Eta iruditzen zaigu baita ere gure indargune nagusia bai dela kooperatiba moduan, denok garela kooperatiba hontako bazkide, eta produktuak aukeratzeakoan edo kudeaketa egiterakoan edo erabakiak hartzerakoan denen partaidetza dela garrantzitsuena, eta hori degula gure helburua, denen artean erabakitzea ICO espazio kooperatiba hontan ze eduki nahi dugun.